Gogoratzen dut, azken manifestazio erraldoia Iruñan, bukaeran hurbildu zitzaigun bikote bat, eta esan ziguten, begira, Donostiako pirata gara eta aurten aukeratu zaituztegu. Bale, eskerrik asko eta joango gara, eta horrela izan zen, bai? Matxizatearen berria egia esan da poz handia hartu dugu eta ilusio handia egin digu. Bi urte hauek oso gogorrak izan dira. Azkenean ikusten duzu horrelako ekintzekin bueno, egindako lanak emaitzak izan dituela. Bueno, guretzako beste batzuen bezala, ohore bat izan da edo Donostiakan gonbidapen hori edo elkartasun adierazpen hori izatea. Horrelako elkartasun ekitaldiek azkenean sustatzen dute jendearen elkar ezagutzea. Azken finean izan da justu bi urte hauetan guri indarra eman diguna. Guk ikusten dugu olatu bat hasieran txikia zela, baina gero eta indartsuago eta handiagoa bihurtu da. Kaian ikusiko dugu elkar abuztuaren 11-tik 19 arte, ongi pasatu eta gora azte nagusi pirata!